Jainkoak egun on deizula dizkide. Jesus ardientzat atea. Laugarren Pasko igandean Jesus hartzai on agertzen zaigu evangelioan. Itzultzarreko liburuetan Ezekiel profetarenean batik bat, jainkoa bera da Israel herriaren hartzaina. Herritar xumeak, behartsuak bereiziki maite eta zaintzen dituen hartzaina. Arduradunei eta agintariei zorrotz aurpegiratzen die, ez dutela hartaldea bazkatzen, beren burua baizik. Tardirik oberenak beren zerbitzura jartzen dituztela, eta ahulenak baztertzen. Izan ere, arduradunaiek beren eginkizuna ez zuten zerbitzutzat hartu kargutzat baizik, eta kargu hortaz jabeturik beren burua aberasteko, denen gainetik jartzeko, eta herria mendean hartzeko erabiltzen zuten, ez herria zerbitzatzeko. Hori ikusirik dio jainkoak Ezekiel profetaren ahoz. Ni neu arduratuko naiz hartaldeaz, egun lainotsu eta ilunetan sakabanaturiko leku guztietatik aterako ditut, eta Israelgo mendietan bazkatuko. Nik neu larratuko dut hartaldea, eta neuk arraziko diot atseden. Itunberriko liburuetan Jesus da hartzaiona. Jesusengan agertzen da jainkoaren hartzain jarduera. Bi irudiz baliatzen da Joan bere evangelioan hori erakusteko. Atearen irudiaz eta hartzai onaren irudiaz. Hau dio Jesusek bere buruaz. Ni naiz atea. Ni naiz hartzaiona. Artegian sartzeko ate bakarra Jesus da. Ate hortan zehar sartzen dena dio Jesus berak. Onik izango da. Ez du inolako eragozpenik izango larreak aurkitzeko. Liburu berean gerosiago horren antzeko hau esango du Jesusek. Ni naiz bidea. Ezin da inoraitarengan joan nire bidez izan ezik. Egiazko larre gurietara, bizi betera, jainkoarengana sartzeko atea Jesus da. Jesusekin bat egitea, haren antzeko izatea, konfiantzarengan jartzea da, bai, atea. Eta ez da besterik. Jesusen jarraibidean ibiliz gero, badakigu nora, hobeki esan, norengana goazen. Aitarengana. Harengan bizi betea gozatzera. Hori egiaz gertadakigun, Jesus ate, sarbide bihurtzen da. Ate hortan zehar sartu eta sarbide hortan ibiltzeko hitza eman genuen Kristau bataiatzean. Aitarengan betireko bizia izatera iritsi nahi genuelako. Orain, Paskoaldian, maiz oroitzen gara bataioan emandako hitzaz. Jesusen jarraitzaile izateko eman genuen hitzaz. Jesus da, ardiek guk, bizia ugari ukan dezaten, bizia ematen duen hartzaiona. Berak ematen du bizia, ez dio inorkentzen, horregati maite du aitak, bizia ematen duelako. Ez du ies egiten, otsoa datorrenean, ez da gure gandik urrutiratzen, ez da gu leial ez gatzaizkionean ere, gurekin da, munduaren azkena arte. Bere ardiak ezagutzen ditu. Bakoitzari bere izenez dei egiten dio, eta bakoitza maite du, zu, ni, denak. Hartzaionarentzat ez gara bat gehiago. Izugarri axola dio, gutako bat beraren gandik aldenduta galtzea. Gauza da, hartaldea larrean utzi, eta galdu zaionaren bila ibiltzeko, aurkitu, lepoan hartu, eta etxeratu arte. Ez dio berdin, hainbeste ardiren artean bat galtzea.
denak nahi ditu berekin, denei bizia ugari emateko. Alakosia da Jainkoa, alakosia Jesus. Artegi honetakoak ez diren ardiak ere erakarri nahi ditu. Hona hemen Jesusen ametsa, Jesusen gogo bizia. Baditut, artegian ez dauden beste ardi batzuk ere. Haiek ere erakarri behar ditut. Nere ahotsa entzungo dute, eta hartalde bakarra izango dira, artzain bakarraren gidaritzapean. Hauxe da, artzaionaren gogo bizia. Baina, ardi bakoitzak, gutako bakoitzak, erantzun beharra du Jesusen deiari. Eta erantzuten diotenei hitz hunkigarri hauek esango dizkie. Nere ardiek entzuten dute nere ahotsa. Eta nik ezagutzen ditut. Haiek jarraitzen didate, eta ni betiko bizia ematen diet. Ez dira sekula galduko. Ez dizkit inork eskutik enduko. Eman dizkira nere aita. Dena baino handiagoa da. Eta ezin ditu inork kendu nere aitaren eskutik. Aita eta biok bat gara. Adiskide, laugarren Pasko igandean urtero entzun ditzakegun hitz zirarragarri hauen aurrean, zein sentimentu sortzen zaizu? Zein erreakzio? Jesusen piztueraren berri Pedrok eta apostoluek jende aurrean lehenbiziko zabaldu zuten egunean, Pentekoste egunean, batzuek hau galdetu zieten, anaiok zer egin behar dugu? Bioz berri zaitezte, eta bataiatu Jesus Mesiaren izenean. Aldatu behar jarrera eta bat egin Jesusekin. Hauxe da, hartzaionaren deiari erantzutea eta berarekin elkartzea. Beragandik bizia ugari hartzeko. Nekeak, irainak, erasoa sufritu beharra ekarri dezaiguke Jesusekin bat egitea, bai? Baina horrek ez digu kenduko Jesusen hartaldeko izateak ematen digun poz mugagabea. Pentsa ezazu. Izan igande ona eta hurren arte.